Ez da ikustea, errealitatea sentitzea da. Blurred gara, zentzumenen errealitatearen atzean dagoen taldea. Gorka Sagasti, Mario Villar eta Naia Davila diseinu grafikokoak. Alejandro Xudel, Urritz Zenitagoia eta Ekaitz Orkin 3D animaziokoekin batera. Gure berezitasun bakarra enpatia inbertsioa da, teknologia balio soziala sortzeko erabiliz. Gure hirian, Donostian, osasun mentaleko nahasteak edo diskriminazioak bezalako errealitateek ikusi ezin irauten dute. Hori, benetako enpatia faltagatik gertatzen da. Irtenbide aproposa da, besteak sentitzen duena zuk sentitzea. Blurredekin, kontzientzia soziala eta hezkuntza emozionala hobetuko ditugu. Sufritzen dutenak errealitatea esperimentatzeko beharra asetuz. Nola? Zentzumenen errealitate virtualaren bidez. Gure funtsezko baliabidea VR teknologia integratua da. 360eko bideo simulazioa, soinu inguratzailea, egoera errealak, ikuspegiak eta aholkuak. Gure zerbitzua gurasoei, ikastetxeei, kultur zentroei eta gizarte erakundeei banatzen zaie, ikuspegi profesional eta zehatzarekin. Gure lehen prototipoa nahaste egoera baten simulazioa da. Ikusten dena, ulertu egiten da. Gure balio proposamena, lehiakideak gainditzen ditugu. Zentzumenen teknologia eduki sozial delikatuekin integratzen aitzindariak baikara. Ez da entretenimendua, gizarte inpaktua da. Blurred gara, ikusi ulertzeko.